Golpez kolpe antenatik editorialaren tartea duzue hause, eta hasteko eta behin hause gogorarazi nahi genizueke. Gaur, asteartea eta amairu. Bai, mahaitik erortzeko moduko aktualitatea dugu, eta izue lerreburuei errepaso azkar bat egitearren Jaurlaritzak azkenean men egin behar izan die sindikatuei eta baita egoiliarrei ere. Adinekoen egoitzen egoera kinka larrian dagoela ezin dugu uka, eta 150 topea bakarrik ez, logelak handitzeko ere konpromisoa, baina oraindik ere marka da gero kontu hauei buruz hitz egiten aritzea, besteak beste aurrekontua handiago bat aurre ikusten den une edo garai hauetan. Bien bitartean erorien haranean, argazki gehiago, forenseak lanean, baina galdera nagusia hausi izango ote da. Faxisten biktimak atzeko atetik aterako dituzte, ala ate nagusitik. Eta bien bitartean, aizue, gauza garrantzitsuak, Donostian, Badian, jate batek ondoa jo, gasoila isuri, eta udatiarrak eta turistak bainuri gabe geratu dira. Gauza da, alakoetan nork hartzen duen bere gain ardura. Edo nolare, gaur analizirako tartere izango dugu, Ane Lindane, Nafarroan oinez, Nafarroan barrena, eta zeri buruz galdetuko diogu, udatiarrak diren makrofestivalei buruz, noski baietz. Zer pitxin? Zu zer deritzozu makor jaialdiei buruz? Aztetxu? Pitxin? Ez dakitzein dan beri deia, baina uste dut ere ez dagoela makro jaialdien alde. Ez guztiz behintzat. Izan ere pandemiak datu lazgarriak gutxi dizkigu. Astebetean 205 egoiliar hil ziren pandemiaren garai edo une zailenetan. Eta Jaurlaritzak berak egindako txosten batek halaxe dio. Langile gutxiago eta baldintza okerragoak dituzten erresidentzietan, egoitzetan, egoiliar gehiago zendu zirela. Oraindik orain neurriak hartzeke, eta emakume langileen baldintzak hobetzeko bakarrik ez, egoiliarren eta euren senieden kexak eta eskaerak badirudi Jaurlaritzak batzuk behintzat aintzat hartuko dituela, eta ratioak jeistearekin batera,
baldintzak hobetzeko konpromisoa gaur bertan filtratu den aurre dekretu horrek dionaren arabera. Baina ikusteke, Jaurlaritzak hori izenpetzeko oraindik ere tramite batzuk aurrean izango dituztelako. Eta Tolosan berriz, ospitale publikorik ez dutela, Donostiako edo Tolosako hiritar batek ez ditu baldintza berberak osasun zerbitzuei dagokienean. Akanpadara egin dute. Bien bitartean, aktualitate politikoak, udal eta foru gobernuen osaketara garamatza, Iruñako alkatetza mai gainean da, baina badirudi Txibite eta Aznal ez direla ados jarri eta ikusteken Euskal Herria Bildu eta PSN-ren arteko harreman horiek publikoak badirenak honezkero behintzat zerbait eskaintzen ote duten. Bien bitartean zintzilik segitzen dute, Gipuzkoa, Gasteiz, eta beste hainbat hiritan gertatuko den panoramak. Edo nola ere, garbi dagoena da, uztailaren 23ak erabat baldintzatuta datozela udal gobernu berri hauen osaketak. Bien bitartean, Arabako mastiekin ere izan dugu berri gehiagorik eta Europatik beti gauza onak datozen ez. Errioxak ezarritako beto hori indarrean izango da. Arabako Errioxak, hau da, jatorrizko Errioxak ezin izango du momentuz behintzat bere bidea egin, gogora ezazue Frankoren garaiti datorrela, Errioxa bezala izendatzearena, Errioxa ez den toki bat, horren ondorioz, konplexua dirudi, baina ez da zaila ulertzen, horren ondorioz, Arabar Errioxak ezin du bere ekoizpena kudeatu eta euskal ardoen deitura hori defendatu, bai kalitatean eta baita gizarteratzen ere. Estatuko aldizkari ofizialak argitaratu du Errioxa jatorri deitura kalifikatuaren kontseilua arautzailearen estatutuak aldatzeko agindua. Beraz, Errioxako kontseiluak 2022ko amaieran egin zuen eskaera onartu egin da. Arabako mahastiak zormarka aurrera eramateko prozesua behin eta berriz oztopoekin aurkitu da. Orain etenda dago proiektua, aurtengo urtarrilean sortu zen kontseilu arautzaile propioa. Abrak 2023ko uztan lehen ardoa lortzea eta 2024a merkaturatzea aurre ikusten zuen. Alabaina apirilaren EAEko aldizkari nagusiak bertan bera utzi zuen izendapen horrekin ardoa saltzeko behin-behineko baimena. Gauzak horrela Europa Batasunaren esku dago Arabako mahastiak izendapenaren etorkizuna. Nola nahi ere urtarrilean iragarri zuenez, ez du zormarka onartuko Espainiako gobernuaren oniritzirik gabe. Eta bien bitartean, Tubacex auzian ere, momentuz berri honik ez, Ertzaintzako agente jubilatuek asindikaltzat joden mugimenduari egotzi dio Ertzaintzaren izen ona zikintzen aritzea. Eta hain zuzen ere, gaur egungo Ertzaintza horrek egindako atestatuen gainean eraikitako sumarioetan edo akusaziotan oinarrituta, Tubacexeko langile zenbaitzuk edo elkartasuna adierazitako beste langile batzuk, guztien artean ia 20 urteko kartzela zigorrak dituzte aurrean. Zaila da ulertzen, ala oso erraza eraberean. Gauzak horrela Lab sindikatuak kriminalizazio estrategia dela salatu du eta prozesu judizialen auzipetutako guztiak absolbitzeko eskatu du. Horretarako igandean ekainaren 11an agerraldi masiboa antolatu dute Laudioko lantegiaren aurrean, eguerdiko 12etan. Laneko arroparekin bertaratzeko deialdi berezia luzatu dute. Arduraduna. Eta bien bitartean oraindik ere nazioarteko beste ordezkarien bozketaren mende segituko dugu. Pilotan, ala gainerako kirol leietan euskaldun gisa jokatu edota lehiatu ahal izateko. Badirudi baina, zenbait arrakala edo zirrikitu zabalik daudela, jokoa non izango ote den jakite da orain kontua.
batean eta bestean ahalegin horretan, Basque Sport delakoa ere aurkeztu edo ezagutu du egunotan. Honek ere lagunduko ote du, ez ahaztu Espainiako Federazioa tartean dagoela eta beti ere oztopoak izan ditzakeela, zoritxarrez Euskaldunak ez garelako batere kaskarrak lehian eta Euskaldunik gabe, akaso ez liratekelako asko zobe? Garrantzia nabarmena duela, ez? Joku olimpikoetan beti Espainia bezala arituko dira kirolariak, momentuz behintzat Komite Olimpiko Espainola dagolako, eta nahi izango bagenu ere eszenatoki hori ezinezkoa izango da, baina bai nazioarte mailan aritzeko, munduko txapelketetan, Europako txapelketetan, munduko kopetan, bai ez, Euskal Selekzioak aukera hori izango luke. Nik ulertzen dut Espainiako Federakuntza gure kasuan beintza gure kirolean, gure kirolariak goi mailan daude eta eluketela nahiko kirolari horiek galtzea edo Euskal Selekzio bezala aritzea, baina azkenean kirolariak ere beraien autua egiteko aukera baldin badute, hor izango dute eta bestela kirolari gehiagorentzako tokia irikiko litzateke, ez? Orduan irakurketa baikorra izan beharko luke. Euskaldun gisa aritzeko eskubide hori edota behintzat bide hori zabaltzeko ahaleginean beraz, federazio, elkargo eta kirolari asko ikusteke behintzat zer nolako emaitzak ematen dituen guzti honek, baina beti ere uztaileko bozketa hori itxaron beharko diegu. Aizue, baina kirolak izan behar du anitza, zabala eta demokratikoa zergatik ez. Eta bide horretan, esperientzia ezberdinak baditu. Bazen Arabaldera, autismoan duten basket jokalariek, bestelako jokalarikin batera, jokatzeko bidea zabaltzen ari direlako. Oso gauza interesgarria eta gizarteari onura ekarreko diona zalantzari bai. Burua da, jokalari hauek talde normalizatuetan sartzea. Aurten izan ditugu 2 jokalari gurekin jolasten, bat kadete taldean eta beste bat seniorrean. Guretzako da garrantzitsuena beraiek pozik ikustea eta, gero, irabazten bada hobeto, baina ez du gehi inporta. Bai, oso beharrezkoak dira, zeren ez daude aukera anitz hauentzako eta talde gehiago sortu beharko lirateke Euskadi mailan. Konstantzez zaizkiz kanartaz asko. Eta ze talde... Ekitea. Eta hori zuri gehien gustatzen zaizu? Gehien, bai, mila esker, oso ondo. Zaizkiban loian, asko gustatzen zaiz, biko LeBron James asko zaitu jugatzea, baskibola eta naiz ekitea, bendika, etori, Iban Gorka, etc. Denbora asko jolastu dut. Bikotea kantxan, beti dabil saltxan, azbidatu gure hitzetan. Hori beraz, ekitarrak, basket taldeak kontatu diguna, eta bukatzeko Araban segituko dugu. Azken Rock festivalak badatoz, eta kartel eta izen handiak ere bai, beste urte batez, Arabako hiriburuan. Lerro artean irakurtzen dena ez da baidan esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori ezpada dena ez dudana zidatzi dut nire. Zer deritzozu makor jaialdiei buruz? Aztetxu? Pitxi? Ez dakitzein dan beri ideia, baina uste dut ere ez dagoela makro jaialdien alde. Ez guztiz behintzat. Nafarroara goaz oraintxe bertan. Non ote da gurean Lindane
oinez Nafarroa zeharkatzen ari honetan, asto batekin aurkitu zaitugu, berriketan. Gaurko analisiaren aurrera pentso bat ere bidali guzu, ezta? Udagiroa, festivalak, kontsumetzeko era bat edo beste, baina hasteko eta behin, non demontre zaudeane? Orentxe bertan Tafallan naukazue. Tafallara iritsi naiz, oinez, Olitetik Tafallara oinez etorri naiz, Nafarroa oinez, eta Nafarroa autoestopez ere bai, ze autoestope egiten nabil, ze herri batzuk besteen gandik oso urrun daude, eta beraz autoestope egiten dut, eta asto-estop ere bai ikustezakizuen ez. Beraz, orain honetan, Tafallan nago, ez dakit ikusten modu zuen, hor badago erekin bat, atzeterik ez jartzen duela, futurru de fua. Ederki, ane, bardeatan izan zinen, handik ere konexioa egin ala izan genuen, orain Tafalla aldean, baina aste honetan hainbat gai baditugu, besteak beste lehorteare albiste da, zoritxarrez, lehortearen maila ere batzartu da gaur bertan, Nafarroan, herriberan berezekin, estu eta larri dabiltzalako, ur kontuetan eta uztaren zati bat badirudi pikutara ere joango dela. Ikusteke, etorkizunen jasangarriago egiteko, uraren kudaketa on bat izateko, zenarako aukerak aztertzen dituzten. Baina ur sakon horietan sartu beharrean, bestelako ur batzuetara joatea proposatzen dizu, Ane. Bueno, azteko eta behin, zenolako... Ni biluztuko naiz eta murgilduko naiz zuretan. Esan. Ni biluztuko naiz eta murgilduko naiz zuretan. Beraz, zuek esan, zeuretan sartu behar naizen. Egia da, lehorte kontuak aipatu ditugu, aktualitatean gaur albiste ditugulako, baina bestelako kontuak ere bai, erorien arana, hori ere nahiko kontu lehorra ere izan da, nahiko esan dezakegu zaharrunua ere bai, baina aurrera begira, udarari begira jarriko gara, udako ibilbidea hasi duzula aprobetxatuz, festivalei buruz eztabaidarik ez da falta, azken aldian, besteak beste iritzi hainbat, eta festivalak berriz 11 baitugu Bilbo handian, Gipuzko aldean, Ipar Euskal Herrian, EHZ, erabaterakoak eta besterakoak. Zer iritzi duzu festival handien inguruan? Zein da zure ikuspuntua? Bueno, Laizter festivalak hasiko dira, edo behar bada hasi dira da. Ni oraindik ere enaz nire bizitza puta osoan festival baten izan. Zergatik, diru faltagatik, eta orain diru apurtxu bat daukat, baina kontzientzia, baina maila kontzientzia daukadanez, o klase sozial kontzientzia daukadanez, baina hasi naiz festivaletara joan. Orain Laizter izango dugu Bilbon, BBK Live izeneko festival nazkagarri hori, eta festival hauetan gertatzen dena honako hau da. Batetik, prekarietatea ikaragarria bertan lan egiten dutenentzat. Hori lehenik eta behin, eta argi izan behar dugu hau, ze orain direla ez urte asko, ikusi ahal izan genituen irudi batzuk ikaragarri humillanteak bertako langileen gana. Ordaindu zieten oso berandu eta ordaintzeko ilara bat egin behar izan zuten hor Samameseko esplanada horretan hor emoten zuen Los Santos Inocentes pelikula, bueno, ikaragarria, benetan, eta haien lan baldintzak benetan penagarriak dira, hori hasteko. Eske horretaz aparte, festival hauekin gertatzen dena da, kultura privatizatu egiten dutela, eta kultura musikala guztiz inaccesible bihurtzen dutela, ia gehienontzat, hori ordaindu behar duzu, gainera ez da bateren merkea, eta ordaindu behar duzu. Orain arte, jai herrikoietan, aste nagusia bezalaxe, kontzertu ikaragarriak genituen, eta orainik ere baditugu, zorionez konpartxek oso kontzertu honako ospatzen dituzte, baina lehen udaletxeak ekartzen zituen talde horiek orain BBK Livera joaten dira, eta talde horiek ikusteko ordaindu behar duzu, eta halako negozio bat muntatzen da horren inguruan. Baina eska horretaz aparte, halako festivalek gure hiria gentrifikatzen dute. Gentrifikazio agente bihurtu izan dira ere bai. Beraz, halako jaialdi batera baldin bazoaz, ez zait oso ondo iruditzen halako jaialdietara joatea, baina behintzat, halako jaialdietara baldin bazoaz, ez zaitez grabatu, eta ez zigo argazkirik, eta ez egin kabroioiei, ez egin publizitatea doainik, mesedez. Ederki, edonola ere, ikusi ditugun irudi horietan, zu festa delako liburuaz aritu gara, egunotan, festival batzuei eta bestei buruzko azterketak guztiak berberak, ala filosofia berberekoak izango ez direlakoan. Baten batek
akaso esango dizu, kontzertuak doakoak izan arren, aste nagusia, San Ferminak ere makrofestibalak ere bilakatu direla, baina akaso makro batzartze horiek gogoko ditugulako, ezta? Badugulako gaitasuna jende multzo handiak elkartzeko eta gauzak ospatzeko, hala? Bueno, azken finean gizakiak izaki gregarioak gara, eta izaki gregarioak izatea oso gauza ona da. Gizakiak talde handietan antolatu egiten gara, eta talde handi hoietan gauza erraldoiak egiten ditugu, talde handi hoiei esker. Eta hoiesek dira ere bai gure jai herrikoiak. Bilboko aste nagusia guztiz multitudinarioa den zerbait da, San Ferminak ere bai guztiz multitudinarioak dira. Baina herritik sortutakoak, atzean ez dago enpresa pribaturik, guk geuk egiten ditugu gure jaiak, guk geuk gure prismarekin gainera, ez? Feministak, hau bintzat ala izaten saiatzen gara, beti gauza asko betzeke daude, ez? Baina feministak, herrikoiak, esplotaziorik gabekoak, guztiz voluntarioak gara txosnetan txandak egiten ditugunak, ez? Beraz, bai, noski, masiboak dira, jende asko etortzen dalako, baina eski horrelakoak izan behar dira beti jaiak masiboak, herrikoiak, doakoak eta voluntarioak, inor esplotatu gabe, feministak, puntu moreekin, erasoren bat gauzatzen baldin bada txosnetan daudenek zer egin behar duten jakin behar dute, eta, bueno, guk geuk sortu behar ditu jaiak, bestela jaiak ez dira jaiak negozioak dira, eta negozioak normalean beti egoten da baten bat behintzat sistema kapitalista honetan beti egoten dira galtzaileak, eta galtzaileak beti izaten gara bardinak. Jaialdi txiki ertain handi, baina galtzailerik gabekoen aldekoa zarela, ulertu dugu, Ane Lindande, iritzi horretakoa zarela. Nafarroan zehar, oinez, tarteka autostopez baita ere, baina oinez ari zaren honetan, Nafarro oinez, etxarri aranatzen ospatzekoa da urten, abestiare aurkeztu dute, hori dugu gaur besteak beste albiste, halako jaialdien aldeko, edo ez dakit, halako biltze kolektiboen aldeko, bai ezta, edo? Bai, noski, Euskararen aldeko jaien alde beti nagonik, eta Euskal Eskola Publikoaren alde baldin badira, ba, are hobeto, ez? Azken finean, Euskara guztiona izan behar delako, eta ez soilik ordaindu dezaketen ontzako. Eta, bueno, ba, Nafarroan emoten den Euskararen egoera zoritxarrez ez da egokiena, ba hori, zonaldeak daude, baina Nafarroa osoan Euskal Eskola Publikoa egon beharko lirateke, eta Euskara guztiontzat izan behar dalako, eta esan dudan bezala, ez soilik ordaindu dezaketerentzat. Bai, interesgarria da gainera, aurtengo irudi horietan, aurtengo musika klip horretan, txarri aranatzen, hain zuzen ere, nolabaiteko ikutua edo keinu egin nahi izan diote horri ezta. Nafarroan bertan, nolabait batzuk privilegiodunak direlako, Euskararen gunean egoteagatik, eta aldiz beste batzuk ez ezta. Beraz, azpi privilegio gehiago ere daudela aintzat hartuta. Nafarroan oinez, segituko duzuane? Euskararen alde? Noski baietz, oinez, korrikan, autostopez, eta asto baten gainean ere bai, baina euskaraz beti. Hane, joan aurretik, opor autogestionatuak gomendatzen dituzu, patentatzeko prest, nola ikusten duzu kontua? Beti, oporra autogestionatuak. Autogestioa gure bizitzaren esparru guztietara eraman behar dugu, eta oporretara ere bai. Gaineran niri bakarrik bideiatzea asko gustatzen zen, lagunekin bideiatzea ere, noski, momentu batzuk konpartitzeko beharra sentitzen dut, baina orokorrean asko gustatzen zait bakarrik ibiltzea, nire pentsamenduetan murgiltzea, eta bai, opor autogestionatuak eta bizitza autogestionatua, beti. Ba, entzun duzu, Ane Lindanek egindako gomendioa, udatarian gauden honetan, askotan, deprimitzeko tarteare ematen duelako, oporretarako aukerarik ez edukitzea, nahikoa sosik ez izateak, badakizue, badaudela 11 modu, eta Ane Lindanek horixe bera erakutsiko dugu datozen egunotan baita ere. Ederki, bidei ona izaten segi, eta segi Nafarroan zehar oinez, Ane? Oinez, autostopez eta asto-estopez ere bai. Beraz, orintxe bertan atarako dut horrela atzulodia, eta pasatzen da lehenengo astoan, igoko naiz. Muxo ondiat. Ondon! Nafarroa!
Losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak orkuta freskatuko dira. Lesakan bai, aieginez, herri atxeginez. Euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarroa toinez. Otxin lau izatara ozen, abestu Nafarroa oinez. Ablitasen ez zubietan bai, goizuetan bai, lodosan ezin, irurtzunen bai, kaparroson nahi. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian iberian, buruak orkuta freskatuko dira. Gaztelu berrinez, tuteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi. Losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altxosun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak orkuta freskatuko dira. Lesakan bai, aieginez, herri atxeginez. Euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarro bat oinez. Otxin lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Lesakan bai, aieginez, herri atxeginez. Euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarro bat oinez. Otxin lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Andosianez, bastanen bai, zintroen igonez, donezteben bai. Betelun bai, bianan ezin, etxalarren bai, fustinan nahi. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak orkuta freskatuko dira. Gaztelu berrinez, tuteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi. Losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun noski Nafarroan zehar oinez segituko dugu noski baietz eta ahal den heinean euskaraz. Eta gu bihar bueltan izango gaituzue, badakizue baina, 24 orduz nahieran aurkituko gaituzuela, kolpez kolperen sare sozialetan, eta bihar iluntzean noski baietz, astelenetik ostiralera hemen kolpez kolpe antenatikat. Gabon pasa, handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak orkuta freskatuko dira. Gaztelu berrinez, tuteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi. Losarko zen ezin da ez da mainerun